Euskal Herria Bilduk jeltzale eta sozialisten arteko akordioaren lehen balorazioa egin du. Adostasuna lortze bidean EAJak izandako jarrera baztertzailea kritikatu du. Garbi daukaguna da benetako borondatea baldin badago akordio zabal bat egiteko, guztien arteko akordio bat hasiera-hasieratik guztiak deitzen dituzu mahai baten bueltan hitz egiteko eta akordioa bilatzeko. Baina kasu honetan guk ez dugu ikusi horrelakorik eta ez da egon horrelakorik. Honela, akordio honek herri honetako beharrei erantzun ordez, sozialisten eta jeltzaleen interesei egiten diela favore adierazi du berak. Bi alderdiek elkarrekin akordioak lortzeko duten beharra, bakoitzak beren gabeziak eta premiak estali nahian. Akordioaren edukiekin jarraituz, Euskal Herria Bilduk kezka agertu du Madrildik etorritako inposizioi aurre egiteko asmorik ez baita ageri akordioan. Besteak beste, kontuan hartuz, krisi egoera honetan asmo zentralizatzaileak gero eta handiagoak direla. Euskal Herriko langileei eskubideak urratzen dituzten inposizio neoliberalei aurre egiteko ez dago proposamen bat bera ere ez. Hau ikusita Euskal Herria Bilduk kritikatu du akordio honen helburua orain arte bezala jarraitzea dela, krisia eragin duen eredu ekonomiko eta sozialari eustea. Koalizioaren arabera ordea, konponbidea aurkitzeko politika propioi eutsi behar zaie. Krisiari eman beharreko erantzuna demokrazia eta burujabetza erdiesteko borrokatik dator. Eta akordio horrek ez dio ez bata eta ez besteari erantzuten. Gaurko lehen balorazioa izanik, alderdiak ez du zehaztu zein izango den hartuko duen jarrera.